Gasteizko programaren bitartez, ikasleek modu praktikoan eta divertigarrian ikasten dute. Hau da, egunkari bat, albistegi bat edo publizitate iragarki bat eginez. Kasetari edo teknikari bihurtzen dira eta hedabideen egunerokotasunera hurbiltzen dira, baita euren berariazko kodetara ere. Gaur egungo gizartean komunikabideek presentzia handia dutelako, ikasleek modu praktikoan ikasten dutelako ondo pasatuz eta hiria ezagutuz. Sormena eta gaitasun komunikatiboa eta kritikoa garatzen direlako, gaitasun digitala egungo hezkuntzaren kurrikulumean garrantzitsua delako.